kolektibun aprotxo bat, argazkitxo bat eitzeko, negoziaketa kolektibu beti izan da, langileentzako tresna oso garrantzitsu bat, gure eskubideak bermatzeko, bai enplegua sortu ahal izateko, eta azken finean, mugak ipintzeko bai herrialde mailan edo enpresa mailan, bai patronalak eta kapitalak erun nahi gaitzuen sistema honetara, eta gure eskubideak defendatzeko aldi berien. Gaur honin, esan bidabe bai, azkenengo 20 urteko lan erreformak guzti hau deuseztu nahi dugu. Hau da, negoziaketa kolektibo gaur egunin ulertzen dugun modun amaitxu da. Negoziaketa kolektibo klasiko ulertzen duguna amaitxu da. Zaitxik, kapitalak eta gobernuek apoiauta tresnak ipini dutzelako patronalak eskuetan guzti hau amaitzen juteko. Realidad zein da, nola ekarri gaitzu egoera honek azkenengo 20 urteetan. Eskubideen galera izugarri baten ingurutan gabiz, patronalan indartzea berriz izugarri da, daukuzun tresnak gaur egunin langileen eskubidik eta herri honen eskubidik deuseustatzeko izugarrizko tresna legalak ditu Madrilek emonda. Enplegua ezin da sortu momentu honetan, enplegua deseusten dabiz, gaztiek eta emakumiek batez be kolektiboiek izugarrizko zailtasunak izango dituzte lan merkatuan normaltasunez aritzeko, baizik, eta gainera jente asko bueltatu, batez be emakume munduen etxera bueltatzeko bidiek irekitzen dauz. Esan da moduen, 17ko langabezitasan gauz, Euskal Herriko gune askotan 25ko langabezitasan gauz, eta langabezi horretatik 50% prestaziorik barik jartzen dau.